espezie askok kolore gorri hori eta laranjan oinarritutako seinale bisualak erabiltzen dituzte. Eta ez da kasualitatea edo evoluzioaren moda hutsa. Kolore horiek seinale zintzo gisa evoluzionatu dute, izan ere ezin dira erraz faltsutu eta erakusten dituenari buruzko informazio erreala transmititzen dute. Hemen dugu horren adibide bat, zozoak. Ugalketa garaian, helduek mokoa eta begi bakoitzaren inguruan eraztun bat laranja kolore eta hori bizi-bizia partekatuz. Kolorazio hori seinale sexuala da. Emeek urtean zein arrekin ugaldu nahi duen erabakitzeko seinalea. Baina zer esan nahi du benetan seinale bat zintzoa izatea? Ekologian, seinale zintzo bat trukean ezer jaso gabe faltsutu ezin den informazioa transmititzen duen seinalea da. Hala, hautespen naturalak, kasu honetan sexualak, ezaugarri horiek seinale bihurtzen ditu komunikatzeko gaitasuna areagotuz. Eta zergatik dira kolore laranjak seinale fidagarriak? Kolore horiek karotenoide izeneko pigmentuei esker sortzen dira. Animaliok ezin ditugu sintetizatu eta elikadura bidez soilik lor ditzakegu. Ezagunak dira fruta eta barazki askori kolorea ematen dieten pigmentuak direlako, azenarioak adibidez. Hori dela eta, zozo batek moko hori bizia izan dezan, behar adina karotenoide hartu behar ditu. Eta hori asko interesatzen zaio eme bati, izan ere ondoen elikatutako arren mokoak erakutsiko du kolore biziena, eta emeak jatekoa erraz aurkituko duen arra behar du txitak elikatzen lagun diezaion. Urte luzez pentsatu izan da, horixe zela azalpen bakarra, baina are konplexuagoa da. Karotenoideak antioxidatzaileak dira, beraz, oksidazio estresari aurre egiten laguntzen dute. Gainera, sistema immunitarioarekin lotura handia du. Zozo batek karotenoideak behar ditu osasuntsu eta gazte mantentzeko. Zenbat eta karotenoide gehiago soberan, are horiagoa izango du mokoa eta horrek, elikadura ona ez ezik, osasun ona ere adieraziko dio emeei. Beste era batera esan da, seinale fidagarria da. Zer gertatzen da seinale sexual adibidez beltzak dituzten espeziekin? Pigmentazio beltza melaninek eragiten dute, eta pigmentu horiek animaliek ere sor ditzakete, dietaren menpe egon gabe. Orduan seinale horiek ez aldira zintzoak?